Alainek 15 urte ditu eta formula matematikoek ez diote beldurrik ematen alderantziz. Txunditu egiten dute eta mundu mailako matematika lehiaketa batean estatuko onenaren postua lortu du. Gurekin da Alain Castillo. Kaixo, Alain. Ongi etorri. Eixeri lasai, Alain. Alain, esan dugu mundu mailako matematika lehiaketa batean estatuko onenaren postua lortu duzula. Espero zenuen? Bai, hori da, lehen postua lortu dut Espainiako mailan, eta ez nuen espero egia esan da. Oso bat-batean esan zidaten egia esan da, eta oso pozik nago horretaz. Eta kontatu iguzu, guk ez dugu ezagutzen lehiaketa hau, nolakoa da lehiaketa hau, ze lehiaketa mota da hau? International Youth Math Challenge lehiaketa da matematikako lehiaketa bat, mundu mailan egiten dena, eta herrialde guztietako pertsonek parte hartu dezaketena. Eta bi kategoria bezalakoak daude ez. Bat da youth deitzeana, dala 18 urtetik gorakoak, eta junior 18 urtetik berakoak. Eta zenbatek hartzen dute parte, esate baterako zure kategorian, edo denetara nahi duzu? Guztira uste, lehengo urtean hartu zutela parte 12.500 pertsonek. 12.500 pertsona? Bai, eta esan duzu 18tik gora, zuk noski 18tik berako horretan hartu duzu parte. Eta zuk nola izan zenuen lehiaketa honen berri, Alain? Ni WhatsApp talde bidez enteratu nintzen, hor zientzia gustoko duten pertsonak daude. Eta handik enteratu nintzen eta bere web horrian pizkat ikusi nuen, nolakoa zen eta hori dana, eta parte hartzea erabaki nuen. Bai, aurrena begiratu egingo zeruen, ez da, nolako galderak izaten diren edo pentsatzen du? Hori da, eta lehengo urteko galderak eta hori dana ere lagundu zuten baita. Eta nola izaten da, egun askotan parte hartu behar da txapelketa honetan, egun batekoa da? 3 fase zeuzkan txapelketak bat zan hasierakoa esango genuna, gero zaun prefinala, final aurrekoa, eta finala baita. 3 horietan ezberdinak ziren, adibidez lehenengoan, abuztu osua neukan 5 problema ebazteko. Bai, eta gero urrengoan bakarrik 4 egun. Baina azkenengoan finalean presentzialki izen zen, eta ikastetxean egin nuen. Eta 20 galdera ziren, eta bakoitzantzako minutu bat nuen erantzuteko. Wow, niri arreta ditu diana da, lehenbiziko esan duzu abuztuan izan zela, eta hilabete osoa 5 galdera ebazteko edo 5 problema ebazteko. Beraz, abuztuan oporretan zeuden bitartean, zu hortan aritu zen. Hori da, bai. Bai, oporrak lanean, ez? Pasatzen dituen. Bai. Eta ondo, esperientzia hona izan zen, abuztuan 5 ariketa horiek askatzen aritzea? Bueno, nahi azkenean gustatzen zaizkit, eta orduan etzen desatsegin niretzat. Beraz, bai, esperientzia oso ona dela esango nuke. Hortik gero pasatu zinen aurrera eta azkenean finalera iritsi zara. Gero, zure irakaslei eta esango zenien, ez da? Bai, adibidez, nire ikastetxean, Zumaiana ikastetxean, Zumaian ikasten dut, eta han hasieratik esan nuen momentutik beti lagundu diate, eta laguntza eskaini diate, eta problema mota hori repasatzen, eta beti ni laguntzen egon diate prest, eta azkenean, finaleko fasean, egin behartzen presentzialki irakasle baten ondoan, ez? Nire matematikako irakaslearekin egin nuen, ondoan ez, eta berak egin behar zuen, nik trampak ez nituela egiten, eta horrelako zerbait, ziurtatu. Beraz, finala egin zenuen, irakaslea ondoan zeneukala. Non zeunden fisikoki finalean? Eskolan nengoen. Bertan, Zumaiako zure eskolan, Zumaianan. Bai. Eta nolako izan zen finala edo ariketak? Hauek dira finaleko ariketak adibidez? Bai, horrelakoak dira, bai. Eta dira 20 galdera, hainbat galderetatik bakarrik 20 jartzen dira, eta bakoitzantzako minutu bat daukazu. Beraz, galdera baten denbora bukatzen denean, ez badezu erantzun bat eman, urrengora pasatzen da automatikoki. Ez zen erresa. Eta guk maila pixka bat kalkulatzeko, zuk esan duzu matematikako irakaslea zenuela ondoan, noski zintzizun lagundu, ezta? Baina, berak egingo balu hau? Nik uste dut egingo zukeela, ze matematikako irakaslea da. Baina, adibidez, nire matematikako irakasleak esaten zuen, prefinaleko frogak zirela gutxi gora bera bigarren batxilergoko mailako problemak.
Ala ere, Alain, barkatu Ixabi. 15 urteak garri dauzkazu, Alain, da 18 urte bitartekoak esana, eta hor, 2 urteko aldea handia izango da, edo ez? Ba, ezakit, beraz, handia izan daiteke, baina ni adibidez ez nago nire edadekoen maila berdinean, ez da? Ba, pixkat aurreratuago nago, hori egia da. Beraz, bai, ez nuen arazo asko izan. Esan diguzu, 22 asmatu zenituela, ez da? Hori da, finalean 12 asmatu nituen. Horrek esan nahi du komplikatua zela, ez zela erraza. Ez, gehiena, problemak zian bezalakoak ez zian oso zailak, baina zailenak ziana, zan minutu batean erantzutea, ze minutu bat denbora oso gutxi da, eta presioarekin eta finala zela eta ez zela, ez zen erresa galdera horiek erantzutea. Bueno, esan dugu estatu mailako lehenbiziko postua zuke lortu duzula, zure matematika irakaslea harro gongo zen, ez da? Bai, oso pozik dago egia zen da. Orain pentsatuko, nik honi zer erakutsi behar diot. Bueno, eta zergatik maite dituzuzuk hainbeste matematikak, Alain? Ba, egia zen da, ez dakit erantzuten, bakiten ni beti txikitatik gustatu zen zaizkidala, eta, bueno, nik esaten dut, txikitatik konexio bat izan dudala edo zerbait, baina egia zen da, ez dakit esaten horrela zergatik, baina, bueno, nahiko trebea naiz, eta behar bada horregatik ere bai, ez dut gorroto jende askok duen bezala, ez? Alain, ikaskidek zer esaten dizute? Friki bat zer esaten dizute? Ez, nire ikaskidek beti, nire ikaskidek beti laguntza eskaini diate eta beti han egon dira niretzako, eta hemendik esatea baita eskerrik asko, danei. Eta hori, azkenean oso pozik nago ikaskidekin, lagunekin, eskolakoekin, irakasliekin, denak asko lagundu diate eta eskertzekoa da. Bueno, esan duzu laguntza eskaini dizutela, baina laguntza eskatu ere egingo dizute, ez da? Bai, klaro. Bai, askotan gertatzen da hori. Bueno, lagunduko diazu hau egiten edo beste? Batzuetan, matematikako klasetan edo azterketa bat preparatzeko behar bada, baina bai, ni beti nago prest laguntzeko, ze gustatzen zait ez dut uste bakarrik zuk zerbait badakizu zuretzako gorde behar duzula, mundura partekatu behar duzu. Eta kasu honetan, esate baterako, lehiaketa honetarako, entrenatzeko edo gauza batzuk prestatzeko aukerarik bazen neukan? Ba, ez asko gira izan da, ze abuztuan izan da, pizkat zera izan zen, ez? Justo momentuan harrapatu nindun, eta orduan ez nuen denbora asko izan, baina, bueno, azkenean ni beti preparatzen ari naiz, ez? Zenik YouTubeko bideoak ikusten preparatzen naiz, ikusten ditut eta gustatzen zait informatzea gai horretaz. Beraz, bai, esango nuke beti nagoela prestatzen, ez? 15 urte besterik ez dituzu, esan dugu. Pentsatuta daukazu etorkizunean matematikak ikasi nahi ote dituzun edo ze bidetatik jo nahi duzun? Ba, gustatuko litzaidake matematikak ikastea. Orain batxilergoa hasiko naizela egiten, bai zientzietatik joango naizela, eta bueno, behar bada matematikako graduan bukatzen dut, eta bai pentsatu dutela adibidez, gradu bikoitzak ez, orain daudela popularrak diala, adibidez matematika eta fisika ere bai gustatzen zait, edo horrelakoren bat, baina bueno, orain dit 2 urte hauzkat, pentsatuko. Bueno, guri esan digute, zure ametsetako edo zure gogoetako bat izango litzatekela Harvarden edo Oxforden ikastea. Bai, adibidez... Cambridgeen, barkatu. Cambridgeen, bai. Baina, bueno, unibertsitate horiek guztia, niretzat izango zidan, ez dakit amets bat, ez? Ze, klaro, azkenian, ni inglesez nahiko ondo moldatzen naiz, ikasi egin dut nahiko inglesa, eta bai guztako zidatela zitzaidala han parte hartzea, unibertsitate oso prestigiosoa delako, eta maila ona dutelako. Lehiaketa hau bera ere inglesez egin duzu, ezta? Hori da. Ariketak inglesez ziren. Bai, inglesez ziren. Eta inglesak ere behar bada matematikatik izango du zerbait, ezta? Hizkuntzak eta matematikak hor loturaren bat izango du. Bueno, bai, beti esaten da matematika hizkuntza unibertsala dela, eta izan daiteke, ez dut ez izango. Alain, gaur egun badira oraindik ere inork argitu ez duen problema matematiko batzuk, ezta? Horiek arreta deitzen dizute? Beitu, nik hor nahiko pixkat ikasiet eta bazaltzeatu dut, ez ezaten dira. Eta dia 7-8 problema, gazteleraz problemas del milenio deitzen dira, eta dia problema batzuk zuk ebazten baituzu $1.000.000 ematen dizkizu dela.
Beraz, imaginatu zer nolako zaiak diren. Bai, eta zu ja dagoeneko begiratu bat bota diezu, hartu diezue temperaturarik eta hori? Bai, bueno, ez dut uste batzeko dituenik, baina ebazten baditut, $1.000.000 horiek oso ondo etorriko ziren, ez? Bueno, gauza bada norberak irabazten duen diru kopuru hori, ez da, baina gizartearentzat horiek ebazteak aurrerapen bat esan nahiko luke? Hori da, problema horien funtzio nagusia da, gizartean eta zientzia, matematiketan eta esparru horiek guztietan aurrerakuntzak egitea. Gehienetan, adibidez, programazioko eta makinaren efizientzia gehiagotzeko, ez? Horretako dira gehienak, zientziaren garapenerako. Alain, matematikan oso ondo moldatzen zara, badaukazu hain begiko ez duzun irakasgairen bat hainbeste gustatzen ez zaizunik? Egia esan da ni oso txarra izen naiz arteetan, marrazten eta hori dana. Beraz, ez da dena oso ondo ematen zaidala, baina, bueno, esaten den nahiko ondo moldatzen naizela gauz gehienetan. Bakoitzak berea, ez da? Bakoitzak gustatu bezala berearekin eta...